Kaixo, gu aroa eta eritz gara eta Graham Bellei buruzko gauzak kontatuko dizkigu. Graham Bell, 1897ko martxoaren 3an jaio zen. Eta 1982ko abuztuaren 2an hil zen. Kanadan World Snails. Graham Bell Royal High Schoolen lortu zuen matrikula. Eta 16 urterekin musikako irakasle postua lortu zuen. Graham Bellek telefonoa asmatu zuen eta Nebilezeko eta Italiako prentsak almakizunaren deskribapen nahi egin zuen. 1963an asmatu zuen telefonoa eta erakusketa publiko batean parte hartu zuen. Wikipediaren jartzen dago. Agur espero dugu guztu izana eta egileak aroa eta